Lakoak COVID-19 egoitzetan izan duen eraginari buruz, enkargatutako ikerketa batek langileen ratioak aipatzen ditu hilkortasunari eragin zioten aldagaietako bat bezala Beatriz Artolazabal sailburuak txostenaren zati bat zehaztu du, baina ia 6 hilabete geroago eta Euskal Herria Bilduk eskatuta. COVID-19aren izurriak hilgarritasun tasa altua utzi zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zahar etxeetan kutsatutako 5 adinekotik bat zendu zen gaitzaren ondorioz. Kutsatze eta heriotza horien inguruko datuak bildu ditu Eusko Jaurlaritzak txosten batean eta hilgarritasun tasaren eta zentroetako langile kopuruaren arteko lotura berretsi du. Beatriz Artolazabal gizarte politiketako sailburuak ordea ez ditu ratioak aipatu lehen mintzaldian, Jaurlaritzak arlo horretan duen eskumen nagusietako bat den arren, izan ere kritika gogorrak egin zizkioten gobernuak 2019ko udan onartutako dekretuari langileen ratioak ez zetozela bat mendekotasun handia duten egoiarren arretarekin eta pandemiaren harira araua berraztertzea adostu zuten legebiltzarrean. Alderdiek galdetuta sailburuak jakinarazi du dekretu berria 2023ko lehen 3 hilekoan onartzea espero duela, baina ukatu egin du langile kopurua arazo bat dela. Arratsaldeon guztioi, COVID-19ak zaharretxeetan eragindako hilgarritasun tasa altua jaso dute Eusko Jaurlaritzaren txosten batean eta Artolazabalek eredua defendatu du legebiltzarrean. Izan ere gizarte politiketarako sailburuaren arabera txostenaren ondorioak ez dira hain argiak, adierazi du sistemak ondo funtzionatu zuela. Interpretazio partzialen eta apriorismoen aurrean argitu behar da, zentroen izaera publikoari edo pribatuari buruzko datuak ez direla eztabaida ezinak. Nolanahi ere, datuek erakusten dute, zentro pribatuek ez dituztela sektoreko gainerako zentroek baino COVID-19aren gaineraiotza maila handiagoak izan. Irmo ziurta dezakegu, hartutako neurriak egokiak izan zirela, egoitzetan kutsatzeak saiesteko. Egoitzez, Arabako egoitza pribatuetako langileak grebara itzuliko dira urriaren 26an eta 27an ELA eta LAB sindikatuek beste bi grebagun deitu dituzten hitzarmenaren negoziazioaren blokeoari aurre egiteko lan ustez gain manifestazioa egingo dute urriaren 25an. Adrian García, ELA sindikatuko kidea. Bildu algarela 3 parteak, bai Foru Aldundia, bai enpresak eta bai sindikatuak, 2 aste barru bilera bat. Oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Lan gatazkak izpide ditugula bada besterik Bizkaiko metalegintzako langileek protesta indute berriz ere lan hitzarmena berritzeko eskean. Ura erdiesteko negoziazioak ez dira eraginkorrak izaten ari, oraingoz eta sindikatuen eta patronalaren arteko tentsioa nabarmena da oso. Hala aldarrikapenak ez direten ez da lanuzteak ere. Bada gaur are gehiago gaiztotuta giroa ertzaintza gogor oldartu zaie Tekunin enpresaren atarian protestan ari ziren langilei. Komisiones sobre LAB eta UGT sindikatuek ertzaintzaren jokabidea salatu dute eta poliziaren jarrera ikusirik sindikatuek galdetu diote Eusko Jaurlaritzari ea noren alde dagoen. Unai Orbegozo, Komisiones Obreraseko industria arduraduna eta Iratxe Azkue LABeko industria arduraduna. Kontzentrazioa oso pazifikoa izan da zentzu guztietan eta bestalde ertzaintza beti ere Eusko Jaurlaritzaren esanetan beraien interesak eta patronaren interesa defendatzea etorri da. Irudikatu nahi izan duguna da beraiek jarraitzen badute hitzarmena blokeatzen, gu blokeatuko ditugula enpresak. Hemendik Eusko Jaurlaritzari galdera bat egin nahi diogu. Hau da, gaur hemen ikusi duguna da Eusko Jaurlaritzaren eskaintza metaleko langileentzat bortizkeria. Bestaldetik Eusko Legebiltzarraren soldatak izan dira zergai Euskal Herria Bilduk eskatuta, besteak beste langileen soldata igoera eztabaidatu dute. Hala ere Eusko Legebiltzarrak atzera bota du langileen soldatak babesteko Euskal Herria Bilduk aurkeztutako mozioa. Horren ordez, Eusko Jaurlaritza sostengatzen duten bi alderdiek aurkeztutakoa aurrera atera dute. Beatriz García, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea.
Estamos hablando de unas cuentas generales expansivas que se van a centrar en mantener el estado de bienestar, proteger a la ciudadanía, Ia orain jarraian Patisen kortea ikusi dezakegun. Bestela aurrera jarraituko dugu, orain iruditan ikusten ibili garen horrekin. Elma Saiz gobernuko bozeramailea pozarren azalduzten atzo eguerdian, prentsa-aretoan Nafarroko gobernuko 2023ko aurrekontu legearen aurrekontua onartu berritan duela 3 aste Euskal Herria Bildurekin hasitako negoziazioetan aurrerapauso nabarmenak eman direla aipatu zuen Saizek. Aurkezpen horren ondoren Euskal Herria Bilduko Laura Aznalek nabarmendu zuen beren proposamenak jasota edukia hobetu dela, baina hori negoziazioen abiapuntua baino ez dela. Haren hitzetan aurrekontuak eta zerga neurriak bilduko dituen akordio osoa lortzea dute xede. Nafarroko gobernuak atzo onartutako aurreproiektua inoizko handiena izango da. Gobernuak 5.238 milioi euro izango ditu datorren urtean gastu eta inbertsio publikorako. Irailean aurreikusitakoa baino 23 milioi euro gehiago. Saizen arabera langile publikoei orotara 6% igoko zaie soldata eta euren zerga atxikipenen ondorioz igo du diru sarreren aurre ikuspena. Hala BPG-aren 0,6ko defizit helburua kenduta 4.977 milioi euroko diru sarrerak izatea espero du. Estamos hablando de unas cuentas generales expansivas que se van a centrar en mantener el estado de bienestar, proteger a la ciudadanía, especialmente a los colectivos más vulnerables y al tejido productivo. Ahora empieza el habitual proceso para que pueda convertirse en proyecto y previsiblemente el próximo viernes 4 de noviembre, fecha en que la intención de este gobierno es entregarlo al Parlamento de Navarra, al legislativo, para que comience su tramitación. Abiadura handiko trenaren Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zatia Nafarroarekin lotzeko aukerez hitz egitea iraingarria da. Gorka Hurtaran Gasteizko alkatearen iritziz. Abiadura handiko trenaren lanek daramaten atzerapenan kontuan hartuta, eztabaida horretan sartu beharrean, Espainiako gobernuari eskatu dio arretalanak bukatzean jartzeko. Hain zuzen, Euskadi Irratian emandako elkarrizketa batean gogorarazi du Bilboko eta Gasteizko sarrerak lurperatzeke daudela oraindik eta Espainiak obra horiek egiteko konpromisoa hartu zuela. Hala ere adierazi du Nafarroko lotura egiteko trena Gasteiztik pasatzaren aldekoa dela, Ezkio itsasotik pasatu beharrean. Zehaztu du ordea, txosten teknikoen araberakoa izango dela erabaki hori. Nafarroako gobernuak ere Madridi eskatu dio Ezkio itsasotik igarotzen den konexioaren bidegarritasuna ikusteko ikerketa bat abiatzea. Izan ere atzo Nafarroako gobernuak onartu zuen Ezkioko aukerak ziurgabetasun maila handia duela eta azterketa geotekniko eta hidrologiko osagarriak egitea nahi duela. Horrek 2023ko amaierara arte atzeratuko du erabakia. Van a hacer también estudios y trabajos para ver cómo es la funcionalidad de la conexión con la Y vasca en las dos alternativas y se van a acometer trabajos geotécnicos e hidrogeológicos complementarios para la alternativa de Ezkio. Un proyecto de esta magnitud estratégica debe llevarse a cabo con todas las garantías y con todas las certezas técnicas. De lo contrario, pues no estaríamos en disposición de adoptar una decisión ni responsable ni posibilista. Gaizlatuta 25 urte bete ditu aurten Hondarribiko Jaizkibel konpainia parekideak. 1997an jaio zen Hondarribiko alardean parte hartzeko eskatzeko, emakumeen soldadu gisa desfilatzeko eskubidea aldarrikatzeko. Bada Jaizkibel konpainiak loratzen jaialdiaren bidez ospatuko du 25. urte hurrena urriaren 22an. Egun osoko festa antolatzen ari dira ibilbide historiko batekin, herri bazkariarekin eta zenbait ekitaldi eta kontzertuekin. Gauzak horrela, lekuona konpainiako kida izan dugu gurean gaur gonbidatu nagusi gisa, Mende Laurdenak eman duenari begira. Nik uste dut nahiko erraza dela esatea, ez. Eta nik uste dut hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainiak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, jarri du, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina, instituzioena ez. Eta azken finean, hori da, hau konpontzeko gakoetako bat.
Eta lerroburekin bukatzeko Hondarribitik Iruñara, 72 topaketak bere amairara heldu dira. Nafarroko Gobernuko Kultura eta Kirol Kontseiari den Rebeka Esnaolak topaketen arrakasta nabarmendu du. Adierazi duenez gobernuak gehiago lortu nahi du eta hitzordu hori 2 urtean behin egitea proposatu dute. Horretarako 2024ko edizio berri batei begira gogo eta lantzen hasiko direla azaldu du topaketen itxiera eta balorazio agerraldian. Podemos decir que Encuentros de Pamplona 72-22 Iruñeko topaketak han sido un éxito. Primero, por la variedad de públicos y procedencias de las personas que de una u otra manera han estado en los encuentros. 12.000 personas que han retirado una invitación o una entrada para disfrutar de las propuestas. Osteguneko lerroburuak ala iritsi daguneko argazkari heltzeko unea Izurrian zehar zahar etxetan izandako hilgarritasuna langile ratioekin lotu dute. COVID-19ak zahar etxetan eragindako hilgarritasun tasa altua jaso duten Eusko Jaurlaritzaren txosten batean eta Artolazabal sailburuak eredua defendatu du Legebiltzarrean. Nerea Garzia. ELA eta LAB sindikatuek deia egin dute Arabako egoitza pribatuetan. Otsailean langileen lan baldintzak aldatzeko eztabaidak gelditu ziren. 2 sindikatuek maila uztea erabaki. Ia laster badaukagun jasotzerik Artolazabalen korte hori, beraz jarraian orain bai egoitzen bueltakoekin jarraiki, baina lan gatazke gelduta Arabako egoitza pribatuetako langileak grebara itzuliko dira urriaren 26an eta 27an. ELA eta LAB sindikatuek beste 2 greba egun deitu dituzte hitzarmenaren negoziazioaren blokeoari aurre egiteko. Lan ustez gain manifestazioa egingo dute urriaren 25an. Registratu genuen beraiekin biltzeko. ELA eta LAB sindikatuek deia egin dute Arabako egoitza pribatuetan. Otsailean langileen lan baldintzak aldatzeko eztabaidak gelditu ziren. 2 sindikatuek maila uztea erabaki zuten. Azken hilabeteotan eztabaida mailara deituko zutela iragarri zuten, baina sindikatuek ez dute berririk jaso oraindik. Idatzi bat erregistratu genuen beraiekin biltzeko eta gaur bertan idatzi gaituzte esanez bildu algarela 3 parteak, bai Foru Aldundia, bai enpresak eta bai sindikatuak 2 aste barru bilera bat. Oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Eta lan arlokoak izpide ditugula bada besterik, Bizkaiko metalgintzako langileek protesta egin dute berriz ere lan hitzarmena berritzeko eskean. Ura erdiesteko negoziazioak ez dira eraginkorrak izaten ari oraingoz eta sindikatuen eta patronalaren arteko tentsioa nabarmena da oso. Hala aldarrikapenak ez dira eten, ez da lan usteak ere, bada gaur are gehiago gaiztotu da giroa. Ertzaintza gogor oldartu zaie Tekunin enpresaren atarian protestan ari ziren langilei. Aiera Deurreta izan da bertan. Ertzaintza bortizki oldartu zaie Bizkaiko metalgintzako grebalariei. Tekuni enpresaren atarian protesta egin dute LAB, Comisiones Obreras eta UGTek deituta. Bertan egin dute Ortuiako enpresaren arduraduna den Tamara Jago FMko presidentea baita. Tentsiuneak bizi izan dira, bultzadak, tirakak eta zeinbait kolpe ere egon dira. Baina horrek ez ditu hitzarmen duinaren aldeko aldarrikapenak eten. Bizkaiko metalgintzako langileek Tekuni enpresaren atarian protesta egin dute goizean goiz. Lan hitzarmena berritzeko eskatu dute bertan, Ortuiako enpresaren arduraduna den Tamara Jago FMko presidentea baita. Irudikatu nahi izan duguna da beraiek jarraitzen badute hitzarmena blokeatzen, gu blokeatuko ditugula enpresak. Ertzaintza bortizki oldartu zaie Bizkaiko metalgintzako langile eta ordezkariei. Kontzentrazioa oso pazifikoa izan da zentzu guztietan, eta bestalde Ertzaintza beti ere Eusko Jaurlaritzaren esanetan beraien interesak eta patronaren interesa defendatzea etorri da. Tentsioneak bizi izan dira, bultzadak, tirakak eta zeinbait kolpe ere egon dira. Hamaika telebistako kastari bat ere jazarri mehatzatu eta identifikatu dute. Hala ere, Ertzaintzaren jarrera oldarkorrak ez ditu Bizkaiko metalgintzaren aldarrikapenak eten. Hemendik Eusko Jaurlaritzari galdera bat egin nahi diogu. Hau da, gaur hemen ikusi duguna da Eusko Jaurlaritzaren eskaintza metaleko langileentzat,
bortizkeria. 10 hilabete daramatzate hitzarmena negoziatzen eta momentuz hitzarmena erdiesteko negoziazioak ez dira eraginkorrak izaten ari. Izan ere, Bizkaiko metalgintza berriz ere greba dinamika betean murgiltzeko zorian dago. Sindikatuek eta patronalak lan hitzarmena berritzeko negoziazio epe honetako 15. bilera egin zuten atzo, eta akordioak urrun dirudi. Patronalak 2019ko itunarekiko eman nahi dituen atzera pausoak indargabetu ezean, sindikatuek ez dituzte lan uzteak bertan bera utziko. Ondorioz indarrean jarraitzen du urriaren 27 eta 28 eta azaroaren 2 eginiko deialdiak. Hala ere, bi aldeek beste bilera bat adostu dute hilaren 25 eta hor izango dute greba eragozteko azken aukera. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioak adostasunik gabe jarraitzen du. Patronalak bere proposamena mugitu du, baina bakarrik igoeretan, orain planteatzen duena da 3 urteetarako 10% igoera bat. Pizkanaka jarrerak hurbiltzen doazen arren sindikatuen ustez, FEDEM patronalak negoziazioa blokeatzen du oraindik. Duguna da, ez kauzela bape gertu patronalatik, ez? Patronalak jarraitzen dau atzerako jadi esan gauza batzuk mantentzen euren proposamenien. Azken asteetan 2 proposamen jarraitu mai gainean FEDEMek, batetik 6,5ko soldata igoera, eta bestetik gehienez diota 12ko igoera 3 urteetarako. Horrek baina metalgintzako sektoreko langileen eros ahalmena ez duela bermatzen salatu dute. Gertatzen gelditzen da, ikusita pasaden urteko KPIa eta nola geldituko den urte honetakoa, baina horrekin argi dago gainditzen dela 10% hori, eta probablea da inkluso 12% hori. Horrez gain, sindikatuek aldarrikatutako hainbat neurriei entzungor egin die patronalak sindikatuen esanetan, eta hori gutxi balitz, lan baldintzetan atzera pausoak proposatu ditu. Ditu mai gainean atzera pausoak malgutasunean, gero salario realetan eta bajetan. Abenduan hasi ziren negoziatzen lan itun berria. Orduztik 14 aukera izan ditu FEDEMek proposamen errealak aurkezteko. Bada patronalaren borondate eza agerian gelditu da sindikatuen hitzetan. Eta beste aukera bat eukiko du hor, bitartean guk jarraitzen dugu grebekin, argi dago patronalak ekarri duen proposamenarekin patronen apostua dela gatazka egotea. Bestaldetik Larruboinetako eta arropa denda, zein merkataritza orokorreko langileen hitzarmenak ez dira berritu. 2007tik itunaren negoziazioak 2019an abiatu zituzten eta tarte horretan hainbat protesta egin dituzten. Barazoa ala patronalaren blokeoa salatzeko azaroaren 4an eta 25an grebarako deia egin dute sektorean ELA eta LAB sindikatuek aiera deurreta. Larru eta Oinetako arropa denda eta merkataritza orokorreko langileen hitzarmena berritu gabe dago 2007tik. 2019an hasi ziren lan hitzarmenaren negoziazioak eta tarte horretan hainbat protesta egin dituzte sindikatuek patronalen blokeoa salatzeko. Bada oraingoan Sekobi eta Bizkai dendak patronalei lotuta daude merkataritza enpresa txiki eta ertainen jarrera salatu dute LABek eta ELAK. Sindikatuen ustez horiek baitira langileen baldintzak okertzen dituztenak. Egoera horrela LABek eta ELAK grebara deitu dituzte sektoreko langileak azaroaren 4 eta 25. Baina Sekobi eta Bizkai dendak patronaletan bazkidetuta dauden enpresa eta elkarte gehienak hain zuzen ere komertzio txiki eta ertainak dira. Eta beste saltoki batzuetan mobilizazioak egin eta Gran Bia itxita mantendu dugun bitartean uste dugu oso egon direla negoziazioan. Eta beraz, behartuta ikusten gara estrategia horretan aldaketa bat eman eta hemendik aurrera haiek ere seinalatzera. Gure helburua honekin da, haiek ere sentiditzatela gure mobilizazioen ondorioak, haien langileek hitzarmenak ez berritzea sufritzen duten moduan, azken batean merkataritza txikiko langileak direlako egoera eskasenean daudenak.
Ekonomia arloko beste ertz batzuei iritsita, Eusko Jaurlaritzak Arabako Errioxako upategi batzuek sor marka propioa sortzeko egitasmoari emandako bultzadak bete-betean jo du EAJ eta PSeren arteko harremanetan, bereziki Arabako Aldundian sozialistentzat akats larria da eta arduragabekeria bat Ramiro González Aldun nagusiak berriz erantzunkizuna gainetik kendu du eta gogorarazi du Jaurlaritzak ezin zuela besterik egin. Nerea García lankideak azalduko digu zertan den auzia sakonago. Hala da, bai, zenbait erreakzio eragin ditu aurrera pauso honek, batik bat Errioxako kontseiluan. Izan ere, kontseilua bihar bilduko da eta honen inguruan eztabaidatuko du. Bestalde, Abra elkartea, Eusko Jaurlaritza eta Arabako Foru Aldundia elkartuko dira hurrengo astean araudia eta estatutuak onartzeko. Baimen honek estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoak Arabako Errioxa sor marka barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, hau ez da ibilbidearen amaiera. Oraindik Europatik baimena ailegatu behar da. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa, lo que aúna más voluntades, lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa, es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja. Gauzak horrela 2024ko uztak babestutako jatorri deitura izango du, baina hori egia bihurtu baino lehen estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako berehala Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abre elkartea elkartuko dira eta onartuko dute sormarka berriaren araudia. Da baimen provisionaloa da eta Europaren azken erabakiaren zai geratuko da. Bestalde ikusteko dago zer gertatuko den Errioxako kontseiluak eskatutako upategien eta maaztien esklusibotasunarekin. Ez dakigu hori legala den, ze gaur egun kontseiluaren barnean kabaren zera beste marka bat dago eta ez da normala, hori ez dakit guri iruditzen zaigu mendeku antzeko gauza bat zentzu gabekoa. Norberak bere upategiekin eta bere mahatzekin nahi duena edo alduena edo berak kudeatzeko modua aukeratu aldu. Abra, Arabako Errioxako upeltegien elkarteko upategi eta maazti zain batzuk dira sormarka berrira aldatzeko prest daudenak, baina Bruselatik azken oniritzia iritzi arte ez da jakingo zehazki zenbatek emango duten azken pausoa Errioxako sigilua usteko. Azpeiturei helduta ordea, abiadura handiko trena zeresana ematen ari da asteotan. Bernardo Siza, Nafarrako lurralde kohesiorako kontseilaria Euskal Y-koaren eta Nafarrako abiadura handiko trenaren lotunea Gasteiztik egitearen alde agertu da, bestak beste aukera merkeagoa delako kontseilariak berak finkatu du gobernuaren jarrera afera honen aurrean. Momentuz baina, abiadura handiko trenaren lotunea zein izango den eztabaidatzeke dago. Testuingurua hala Gorka Hortaran Gasteizko alkatearen iritziz, trenaren lotunaren aukerez hitz egitea iraingarria da azpeitura honen lanek daramaten atzerapena kontuan hartuta. Eztabaida horretan sartu beharrean Espainiako gobernuari eskatu dio arretalanak bukatzean jartzeko. Bernardo Ziriza Nafarrako lurralde kohesiorako kontseilaria Euskaliaren eta Nafarrako atxetaren lotunea Gasteiztik egitaren alde agertu da, besteak beste aukera merkeagoa delako. Kontseilariak bera finkatu du gobernuaren jarrera afera honen aurrean. Erabakia ez da behin betiko azterketak egiteko baitaude, baina Bernardo Ziriza lurralde kohesiorako Nafarroko kontseilariak adierazi du bi konexioen aukeran Gasteizkoa iruditzen zaiola jasangarriena, izan ere Ezkioko aukerak bere horretan darama Aralarko mendia zulatu beharra eta 21 kilometroko tunela eraiki beharko lukete, eta horren bidez inguruko iturburua galduko lirateke. Se van a hacer también estudios y trabajos para ver cómo es la funcionalidad de la conexión con la Y vasca en las dos alternativas y se van a acometer trabajos geotécnicos e hidrogeológicos complementarios para la alternativa de Ezkio. Un proyecto de esta magnitud estratégica debe llevarse a cabo con todas las garantías y con todas las certezas técnicas. De lo contrario, pues no estaríamos en disposición de adoptar una decisión ni responsable ni posibilista. Dena den Nafarrako zenbait alderdik Ezkioko lotunaren alde egin dute, hala nola Navarra Sumak eta Geroa baik.
Abiadura handiko trenaren inguruan Espainiako ministerioarekin egin den azken bilera iraian izan zen. Nafarroako gobernua Raquel Sánchez Garraio ministroarekin elkartu zen eta bertan Altsasuko zatiaren lanekin aurrerat jarraitza erabaki zuten. Alegia Gasteiz eta Iruña lotuko lituzken obrarekin aurrera egitea. Ministerioarekin egindako akordio horrek badirudi Gasteizko konexioari lehentasuna ematen diola eta Ezkioko aukera baztertzen dela. 11 abiadura handiko trenaren Ezkioko estaziora hurbildu da, hemen atzean ikusi dezakezue eta obrak amaitzeke daude naiz eta horretarako gutxi falta den. Dena den mugimendu handirik ez da bertan, une honetan egiten ari diren lan bakarrak lorezentzako lanak dira. Momentuz baina abiadura handiko trenaren lotunea zein izango den erabakitzeke dago eta Espainiako gobernuak urtebete atzeratu du Gasteiz edo Ezkio aukeratzearen azken erabakiaren data. Energia berriztagarriei heldu Zarbako Foru Aldundiak 9 eremutan eraiki nahi diren 13 proiektu eoliko aztertu ditu, lurraldean jada martxan dauden 3 alde batera utzita. Eremu horietatik 7 haize errotek ingurumenean eragin eta kalte handia sor ditzaketela erakusten du foru txosten horrek. Zenbait parke eoliko eraiki asmo dira Euskal Herrian. Horiek gauzatu baino lehen ordea azterketak egin behar dituzte inguru horretan eragin ditzaken kalteak egiaztatzeko besteak beste. Gaur-gaurko Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 4 parke eoliko daude martxan eta beste 12 izapide administratiboan. Statkraft Norvegiako enpresak jarri nahi dituen beste 2 proiektuak aintzat hartu gabe. Testu inguru honetan Arabako Foru Aldundiko ingurumen jasangarritasuneko eta natura ondareko zerbitzuek azterketa bat gauzatu dute Araban Eusko Jaurlaritzaren eskutik egin nahi diren parke eolikoen harira. Energia berriztagarrien lurralde plan sektorialaren ingurumen inpaktuaren azterketari ekarpenak egiteko. Aldundiak egineko txostena 39 orrialdeko osatzen dute eta Araban energia berriztagarriak garatzeko egokitza dituzten inguruak zehazten dira. Bestalde parke eolikoek eragingo lituzketen kalteak azpimarratzen dira. Araban 9 eremutan eraiki nahi diren 13 proiektu eoliko aztertu dituzte, lurraldean jadan martxan dauden 3 alde batera utzita. Eremu horietatik 7 Arabako Foru Aldundiaren txostenak eragin eta kalte handiak ikusten ditu ingurumenerako. Gauzak horrela txostenean zehazten da Eusko Jaurlaritzak aurreikusita zituen 9 eremuetatik 2 bakarrik ezarri daitezkela energia berriztagarriak ekoizteko proiektuak. Hala nola Iaraldeko Ganeko Gortan, naiz eta eolikoen lerrokaduruari buruzko xehetasun gehiago eskatu dituen, Saiarrearen eta Saizuriaren kolonietan ahalik eta eragin txikiena izateko. Eta bigarren eremua Labrazakoa litzateke, Arabako Errioxan. Duela 15 urtetik Kodes mendilerroan martxan dagoen parkearen edatze bat izango litzatekelako. Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak Euskal Kostaldeak itsas energian duen potentziala nabarmendu du bai itsasoaren indarragatik, bai sektore produktibo berri bat sortzeko dituen azpiegiturengatik. Aste honetan ofizialki inauguratu du Urkullu berak nazioarteko itsas energien konferentzia. Bertan nabarmendu du Euskal Autonomia Erkidegoak energia sortzeko modu berrietara igarotzeko eta eraginkortasuna hobetzeko konpromisoa duela, etorkizuneko ongizaterako lehentasunezko erronka baita. Gainera, Armintzan eta Mutrikun olatu bidezko energia lortzeko urratsak azpimarratu ditu Dane Arbeo. Energia ozeaniken mundu mailako ekitaldiak sektoreko ehunka profesional eta ikertzaile bildu ditu Donostiako. Kursalean 3 egunez Donostian izango dira trantsizio energetikoaren inguruan hausnartzen eta eztabaidatzen. Testuinguru honetan aipatzeko Europar Batzordeak 2030erako ezarri duela 1000 megawatt sortzeko helburua itsas energia berriztagarrien estrategian eta gogoratu behar da Euskal Herrian mundu osoan elektrizitate gehien ekoitzi duen olatu energia sortzeko instalazioa dugula Mutrikun. Beraz, entzun dezagun jarraian Inigo Ansola energiaren Euskal Elkarteko zuzendaria. ICOE 2022 nazioarteko itsas energien sektoreko aktore, enpresa eta teknologia garatzaile nagusienak bilduko ditu 3 egunez kursalen. Sektore honetan izandako aurrerapen eta garapenez eztabaidatzeko. Oraindik nagusitasun teknologikoa garapen bidean duen sektorea da, eta horrexegatik hain garrantzitsua izango da kongresu hau. Mapauko administrazio auzitegiak ez ditu aintzat hartu kanboko tokiko hirigintzaplanaren berrikuspenaren aurka
aurkezturiko helegiteak. Beraz, elkarteek helegitea ezartzea zain, bihartik igandera bitartean Marieniako laborantza lurrak okupatuko dituzte. Udan arboek emango dizkigu jarraian xehetasun gehiago. 2014an hasi ziren kanboko urbanismo plana moldatzen gabinete batekin. 8 urtera auzi berarekin borrokan jarraitzen dute. Marieniako lurren defentsan ari diren eragilek 3 eguneko okupazioa antolatu dute ostiral honetatik igandera bitartean. Lurtzaindia elkarteak ade kolektiboa nahi dugun herria oposizioko taldearentzat eta kanboko herritarrentzat ez uste bat izan da Paueko auzitegiak harturiko erabakia. Alegia eragileek ezarritako kanboko tokiko hirigintza planaren berrikuspenaren aurka aurkezturiko lehen helegita baztertu du Paueko administrazio auzitegiak. Epaiak azaldu duenez, Marieniako lurrek laborantzarako duten balorea ez da frogatua, ez baita bermatua, ezpeletako piperra eta itsasuko gereziak landatzeko balio duenik. Marieniako lur horietan higiezinen promotoreak aurkezturiko proiektuaren arabera 94 etxebizitza sozial eraikiko dira 4 hektareatan. Horietatik 49 alokairuan eta 45 salmentan. Dena den kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragilek ez dute amore emateko asmorik. Marienia ezunki kolektiboak luzaturiko deiari jarraituz 1000 gora herritar bildu ziren iragan apirilaren 23an kanbon antolaturiko manifestazioan. Elkarteek borroka segitzeko beharra nabarmendu dute oraingoan eta herritarrei dei egin diete mobilizatzen jarraitzeko. Hala asteburuan urriaren 21tik 23ra Marieniako laborantza lurren okupazioa egingo dute. Ostirale eguerdian hasiko dituzte muntaketa lanak Marieniako lur eremuan. Larunbatean 10etan berriz manifestazioa egingo dute kanbon. Egitarau zabala antolatu dute astebururako. Eta kanbotik urruti joan gabe, bada besterik alarma gorria piztu du Ipar Euskal Herriko AEKak urgentzia ekonomikoan daudela adierazi dute gehitutan, egiturak irauten duela AEKako langileek prekaritatean lan egiten dutelako. Prentsaurreko masioa egin zuten atzo goizean Baionan bizi duten egoera azaldu eta erakunde publikoei babesa eskatzeko. Gaur nahi izan dugu gure egoera plazaratu, arazoa da gaur egun AEKako langileak prekaritate handian bizi direla eta hori txigirela mugar batera eta nahi izan dugu plazaratu gure egoera. Orduan, hau nundik etortzen da, nahi baduzu hizkuntz politikak laguntzen dituelarik erakundeak, laguntzen alditu helduen euskalduntzean, laguntzen alditu bi aldetan. Ikasleak lagunduz, eta beste bada egitura laguntza. Zenbakiak gardentasun osoz aurkezten ditugulako eta uztailean ere hala egin genuen, argazki garbi bat erakutsi genien, eta beraz gure egoera ulertzen dute, kontua da beraiek kutsak dituztela, beraiek EIEPek jasotzen duen dirua, gero hori berbanatua da Ipar Euskal Herriko egituretan, eta orduan ez dute diru gehigarririk hor, eta hori da gure hor pareta baten kontra gira, zeren gu defizitarioa izanen gira hemendik aintzinera, eta hor baliabideak behar ditugu, erran bezala guk doakotasuna aldarrikatzen dugu, eta hortarako instituzio publikoen aldetik diru laguntzak behar ditugu, beraz gure kasuan peri diru gehiago eskatuko. Bada Euskaraz Nafarroako administrazio auzitegiak bertan bera utzi du euskararen ezagutza eskatzea Orkoiengo udaleko 9 lanpostu eskuratzeko nahitaezko baldintza gisa. Orkoiengo udalak osoko bilkuran erabaki zuen euskararen ezagutza eskatzea bertako 9 lanpostu eskuratzeko nahitaezko baldintza gisa. Navarra suma ez zegoen ados eta neurria errekurritu zuen. Asteazken honetan Nafarroako administrazio auzitegiak koalizio kontserbadoraren alde jo du eta udalaren neurria baliogabetu du. Taldeak errekurritu ostean ebatzi da koalizioak berak ohar baten bidez jakinarazi duenez. Gainera euskara merezimendu gisa baloratzea ere baliogabetu egin du aginduzko ezagutza eskatzen ez zaien lanpostu guztietan. Ez da Nafarroako administrazio auzitegiak erabaki hori hartzen duen lehenengo aldia. Bestak beste 2021ean euskararen meritua baliogabetu zuen Lizarrako udal plantillan eta Berriozarko kiroldegiko tabernan lan egiteko euskara beharrezkoa ez dela esan zuen.
Eta horko jenetik Larragara eskolande ereduko ikasgela bat eskatu du guraso talde batek, eskaera egina dioten Nafarroako gobernuari, baina ez dute erantzunik jaso. Familien eskaria babestu dute behatokiak eta sortzen elkarteak. Adi. Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna. Nafarroko Hezkuntza Departamentuari ozen eskatu dio, ozen eta argi, euskaraz ikasteko eskubidea errespetatzeko. Kulturarlora helduta 20 film labur lehiatuko dira Euskal Zine bileraren 45. aldian. Gaur hasiko da Lekeitioko zinema jaialdia eta igandera arte iraungo du. Koordinatzaileek iragarri dute inoiz baino herrikoiagoa izango dela. Aipatzekoa da gainera Ramon Agirre aktorari eman diotela begiradak saria. Ordea lerroetan aipatu bezala Iruñako 72 topaketak bere amaierara iritsi dira. Podemos decir que Encuentros de Pamplona 72-22 Iruñeko topaketak han sido un éxito. Primero, por la variedad de públicos y procedencias de las personas que de una u otra manera han estado en los encuentros. Personas de todas las edades, desde niños y niñas a personas de la tercera edad y mayoritariamente de Navarra, pero también de comunidades limítrofes y además de Madrid y Barcelona. Bueno, valorapena kriston ona da. Oso pozik gaude, batez ere hiritarrak, oso modu honean hartu dituztelako topaketa hauek, elkarrizketa hauek entzuteko eta realitateari buruz hitz egiteko, aretoa beteta ikustea izan da hori kriston poza. Labait Iruñan oso klima esango genuke polita sortu delako topaketa hauen inguruan. Pero lógicamente el Gobierno de Navarra aspiramos a más. Queremos seguir generando estos encuentros que han recolocado a la cultura en su lugar, alejándola del simple ocio o entretenimiento y recuperando su capacidad transformadora. Eta osteguneko berriak horrela iritxear albistegiaren bukaerara gaurkoan lerroetan azaldu bezala leku ona Jaizkibel konpainiako kidea izan dugu gurean gonbidatu nagusi gisa eta haren elkarrizketarekin agurtuko zaituzte orain Jaizkibel konpainiaren 25. urteurrena izpide. Izan ere urteurrena ospatu asmoz urriaren 22an loratzen jaialdia egingo dute festa giroan egun osoko egitaragoa prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Beraz elkarrizketa ikusi baino lehen udan erbeo lankideak jaiaren ondik norakoak azalduko dizkigu. Eta horren bestez besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Mendela urten igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela.
25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribia guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12etan Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. De Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak dagoeneko agortu dira. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Aneleku ona, Jaizkibel konpainiako kidea da bera, Gordion. Bueno, Jaizkibel konpainiak 25 urte bete ditu aurten, larunbatean egingo duzue ospakizuna, Hondarribian bertan, mendela orden, azkar esaten da, gainera momentu gogorrek bizizan dituzue, hasieran batez ere, nola baloratzen duzue instituzioek zuekin izandako jarrera, babestuak sentitu zarete? Bueno, nik uste dut nahiko erresa dela esatea, ez. Eta nik uste dut hori dela arazo nagusienetako bat, Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, jarri du, eta izan du ere bai babesa, baina instituzioena ez. Eta azken finean, hori da, hau konpontzeko gakoetako bat. Esaterako Txomin Zagasazu, Hondarribiko alkateari gutun bat bidali zenioten, aurtengo alardearen ostean, hain zuzen ere berak zuzenduko lukeen elkarrizketa prozesu baten martxan jartzea eskatuz, ez dakit erantzunik jaso duzuen? Ba ez, Jaizkibel konpainiak beti eskatu du elkarrizketarako gune bat, eta honetan ere bai ezezkoa jaso du, edo hutsa jaso du, eskatu zitzaion jaien ondoren hilabete bateko epean erantzun bat jasoko genuen, eta ez, orduan, nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarritzeko, ez. Udalaren kolore politikoak zer ikusia du honekin? Politikatik aratago doan zerbait da? Bueno, nik esango nuke ia guztia dela politikoa bizitzen dan, eta hau ere bai, ez. Azken finean bada zerbait konponbide bat eman bartzaiona, eta kasu honetan boterea daukatenak, EAJkoak dira, ez. Hondarribin azkenean historikoki indarrean egon den partidua, eta orduan arazoa azkenean eskutik da ere bai horrekin, nik uste dut. Aurtengoan esaterako Emakunde, Arartekoa, Euskal Herria Bildu, Podemos eta Ezker Anitzaioko indar politikoak izan ziren, Hondarribian bertan, hutsunerik antzen bazen duten? Berriro ere, ez? Osea, biztabekoa da. Azkenean Hondarribiko arazo hau ezin da ulertu, ez baldin badugu testuinguru soziopolitikoa ulertzen. Eta kasu honetan, historia hau EAJaren eskutik doa. Eta hori arbistakoa da gaur egun, eta esaten duguna, ez? Konponbiderako gakoetako bat hau da. Baina hurbilketarik izan duzue azken urteetan? Azken finean zu pentsatu Jaizkibel konpainiak beti eskatu duela elkarrizketarako eskua eta beti jaso duela, ez? Hutsa eta ate itxiak. Orduan behin eta berriro, ez?
basoka berriro berdinari tiro egitea. Baina diputazioaren aldetik esaterako badirudi azken urteotan egon dela, ez? Hurbilketan nahi bat. Bai, inkluso nik esango nuke hau dela gehiago, eta igual nire iritzi personala ez, baina alderdi bertan ere bai badituzela gozatxo batzuk konpontzekoak, eta hori Hondarribiren kasuan, nahiz eta izan oso herriko kontu bat erakusten duela edo bistako egiten duela, alderdiak maila igual handiago batean dituen arazo batzuk. Erakunde ezari garela, Izaskun da emakundeko buru izan dena, horren ondotik Miren Elgarrestak hartu du haren lekukoa, salatu duzuen ez alarde parekidearen aurkakoa da bera, zenolako ondorioak ekarriko ditu honek? Ba, ikusteke dago, baina berriro ere bada arazo bat edo biztaratzekoa, ez? Nola Jaizkibelek ez duen kargo honen babesi jaso eta etorkizunari begira, ez? Nahi baldin badegu instituzioek emakumeak babestea, da galdetzekoa eta biztarako egitea, nola da posible, ez? Emakumende bezalako instituzio batek ez Hondarribi eta Irungo kasuak babestea. Alarde parekidea, hori da zuen aldarrikapen nagusienetakoa, baina baita ere publikoa izan dadila, zein da egoera? Bueno, ez da, kanpotik beti esaten du, ez da zaila ulertzen, nahi dugu alarde bat, nahi dugu parekide izatea eta publikoa izatea, guztiontzat izatea, herrikoa denez, ez da herrikoentzat. Orduan, martziana da honetan ere bai, bistako egiten da nola privatizazioaren kontu honek, daramala alako paradoja hori, ez? Bistako egiten du azkenean zein darrekari diren hitz egiten edo. Nolakoa izan da aurtengoa? Aurreko urteekin alderatuta lasaiagoa izan da? Bueno, azkeneko urteetako joera ikusten dugu Jaizkibel konpainia gero eta babes gehiago daukala, eta ez bakarrikan inguruko, esango dugu herri edo testu inguruko pertsonengatikan, baizik eta baita ere herri bertakoetatikan. Eta pozgarria da, indarrak ematen digu ere aurrera jarraitzeko. Orduan esango dugu emaitza edo pozgarria dela, ez? 1000 soldadu eta baina gehiago gara. Baina herrian, zein da sentsazioa? Izan ere oraindik ere bada alarde parekidearen alde ez dagoen jendea, herriko lagunak, auzokideak, familiarrak ere izan daitezke ez, zein da alartea? Bueno, bada zerbait kuriosoa, nik uste dut Hondarribitarrok ulertzen dugun zerbait da, eta igual kanpokoei esplikatzea nahiko zaila kasotu batzutan, baina ere imaginatzen dut beste leku askotan ere gertatzen diren bezala, badira gauza batzuk batez ere ekainetik aurrera sentitzen direnak, ez, pilpilean egoten direnak, eta nik hori kontatzen dut nire ikuspuntutik, nire bizi penetatikan, ezin dut hitz egin, ez, duela 25 urte emakume eta gizon askok bizitu zutenaz, hori noski desberdina da, baina gaur egun inkluso ez, sumatzen da desberdintasun horiek eta uste baino indar gehiago daukate hori ere bai. Zure kasuan, noiz hasi zinen, desfilatzen Jaizkibelen? Ni oso urte gutxi daramatzat soldadu bezala. 2018an uste dut desfilatu nuela lehenengo aldiz. Eta, baina nire kasuan ere bai, inguruko laguna kuadrillak bertan desfilatzen zuen, familiatekan ere bai, esan dut ez dela halako aurrera paso bat edo, nik alde horretatik inoiz ez dut arazorik izan, baina, nik uste dut jende askori ere gertatu zaion bezala, izan zela halako klik bat ulertzea, txikitatik erakutsi digutela emakumei, espaloian geratu eta bertatik ondo pasatzen. Eta esan edut bizi esperientzia hori azkenean ere bai bada zerbait ikasia. Eta inoiz ez dugula galdetu edo egin beharko genuela galdetu ez, eta jende askori animatzen diot pentsatzera nola izango zen jaia bizitzea barrutikan. Eta nik uste dut hortikan jende askok egin duela klik eta esan du probatuko dut. Eta Jaizkibel konpainiak eman digu babesa hori probatzeko. Argi zeneuken orduan Jaizkibelekin bat egingo zenuela? Bai, ez jakina, hasteko ez daukagu beste aukerarik, ez? Emakume izan da alardean parte hartzeko espazioa Jaizkibel konpainiak ematen digu, emakume eta gizon askok historia hau bete dutelako, ez? Eta horregatik eskerrak eman behar dizkiegu. Astapenetara joan da, ez? Aipatu dugu 25. urte hurrena ospatzen ari zaretela, baina tentsio handiko momentuak izan dira, lehen urteetan batez ere, baina duela epe motzean ere gogoan ekartzekoak dira horietako batzuk, beldurra ere igaro duzuela, aipatu izan duzue, batez ere aipatu dudan bezala lehen desfile horietan, zein da balantzea?
Bueno, nik uste balantzea, eta gu igual nik esaten dut, baina esango nuke orokorrean konpainiaren parte garen guztiek esango zutela merezi izan duela, ez? Egindako borroka guztiak eta pasatako jende asko pasa dituen beldur eta min eta egoera ez desiragarri horiek merezi izan dutela. Beste alde, esandakoa nolabait ere bai uste dut badaukagula oraindikan egiteke zerbait dela oroimen hori pixka bat berreskuratzea eta batez ere lehenengo urte horietan, baina esan bezala duela ezain beste ere bai pasa diren esperientzia guzti horiek ere bai nolabait bistako egin behar ditugula, ez? Hori bada zerbait oraindikan egiteko daukaguna. Esaterako aurtengoan plastikorik beltzik ez da ikusi. Ez, nik uste dut gaur egun egoera desberdina dela adibidez azkeneko 10 urteetan edo bizitu denarekin, batez ere alde zaharrean, ez? Hori ere bada nabarmentzekoa. Hondarribiko tentsio gune nabarmena alde zaharra da, baina oso desberdina da eguna espazio eta kale desberdinetan. Baina aurten desberdina izan da, azkeneko urtetan ere izan da pozgarriagoa, sumatzen da jendearen babesa. Nik uste dut batez ere, bistako egin den azken urte hauetan da nolabait herriak jende asko sentitzen zuen zeozer bistako egin dela, ez? Eta ez dela grabea emakumeak herriko jaietan parte hartzea eta hor jende askorik klik egin dio, ez? Herri mugimendu batei esker. Pasatako guztiai garota, zauriak, lehen komentatu ditugun kontraesan horiek herrian bertan irekita daudela esango zenuke? Berriro ere nik ezin dut jende guztien ganitz egin, ze nik uste dut norberak ere esperientzia desberdina daukala, eta ez dela berdina da duela 20 urteko pertsona batena, edo Jaizkibel konpainian txikitatik desfilatu duenak, ez? Baina zauriak hor daude, eta zauriak zaindu egin behar dira, eta sendatu. Eta horretarako ere uste dut, probetxatu dezakegula ere pasa den denbora, jakina ez inoiz isilarazteko edo ezkutuko egiteko, baizik eta kontrakoa, ez? Zaintzeko eta ikusteko hori konpontu daitekela. Konponketaren bidea, elkarrizketatik etorri beharko da ala beharrez? Esan dago, Jaizkibel konpainia beti historikoki egon da elkarrizketaren alde. Aipatu nahi nuen adibidez, Oiane Bengoetxea badela Hondarribitar historialari bat, horretxe bertan tesia plazaratu du Hondarribiko eta Irungo kasuen inguruan, eta hor oso bistako ikustuta, ez? Konpainiaren hainbat saiakera. Orduan, elkarrizketa beti dago hor, baina nik ere errekalkatuko nuke instituzioen egin bete behar hori. 25 urte hauetan, gizartearen partetik, behintzat, marra gorri bat jarri dela esango zenuke? Nik uste dut ezin degula, ez? Hondarribiko kasua ulertu goza aislatu bezala, azkenean gizartea ordoa, feminismoak mugimendu bezala espazio hartu du, ez? Euskal Herri mailan, orduan ezin dugu bi gauzaiek, ez? Elkarren artean bereiztu edo ulertu isolatuta daudela. Nik uste dut gainera jende asko hori gertatzen zaiona Hondarribin dela nola kontatu eta nola jendearen empatia lortu kontatzen nahi naiz nolabait alarde hori baztertzailearen ikuspuntua daukatenen kasutikan, ez? Nola hori justifikatu herritik kanpo. Nolabait marra gorri hori, eskerrak hor dagoela, baina nolabait hori zerbait egin behar da horrekin, ez? Ezin dugu horrela utzi. Hondarribian gertatzen denarekin bat edo loturaren bat izan daitekeen gertakari bat izan da duela gutxi Bizkaian, Basauriko jaietan emakume bat sokatira frogan ez diote utzi parte hartzen, gonaz jantzita ez joateagatik, zer iruditzen zaizu? Nahiko bistakoa da ikustea, Jaizkibel eta Hondarribi eta Irungo kasuak duela 25 urte baina gehiago hasi ziren, ez? Eta emakume horiek ja eman zuten aurrera pasoa eta bistaratu zuten beraien gizarteari, emakumeak parte jaietan eta espazio publikoan eta nahi zuten lekuan parte hartzeko eskubidea zeukatela. Kasu hau gertatza 2022an, erakusten digu oraindik asko daukagula egiteko, ez? Gizarte mailan emakumeak oraindik asko daukagula espazioak hartzeko, eta nik uste dela abisu bat, ez? Esateko, nahiz eta oraindik pentsatu gauza asko irabazi edo lortuak daudela, oraindik asko geratzen dela egiteko. Jaizkibel konpainiaren bilakaera ikusita ere aipatzeko, ez? Izan duen hazkundea, hasiera batean 20 kide ziren, eta gaur egun 1000 gizon eta emakume inguru zaretelako. Bai, ez? Hori ospatzeko zerbait da.
eta ikusteko hori bilakaera badagoela, belaunaldi aldaketa badagoela ere bai, ez, hori garrantzitsua da. Ez jai hauetan lagun batekin komentatzen genuen, ze pozgarria den ere bai, jaretik joan eta ikusi, neska txikiak ensaiatzen ikustea, normaltasun eta naturaltasun guztiarekin. Eta hori bada zerbait ospatzekoa. Hori duela inbesturte zen gertatuko orduan. Bai, etorkizuna badator potente. Dena den oraindik ere egiteke dagoela aipatu duzu, izan ere aurtengoan ere bi desfile egon direlako, egungo egoerari zein etorkizun ikusten diozu? Bueno, bi alardeena, desde luego, ez dago etorkizunean edo gure pronostikoan. Guk eskatzen dugu, lehen esaten genuen bezala ez, alarde bakarra, alarde parekidea eta publikoa. Orduan, inola ere ez dugu onartuko, azken finean bi alarde izatea ez. Azkenean, herria guztiona da eta jaia ere bai. Aipatu dugu, larun batean ospakizun jaia, prestatu duzuela Hondarribian, loratzen lelopean, gainera, ez da naiz beteriko leloa ere hautatu duzuena. Bai da zerbait ospatzeko, adia esan da. 25. urte horrena ospatzeko, esango dugu aitzaki bat, nolabait herriko espazio publiko ere bai hartzeko okazio bat, eta beste ere bai nabarmendu hori eskerrak emateko ez, gure haziak izan ziren hoiei, eta urte hauetan ere bai babesa eman digutenak, elikatu dutenak, eta guzti hori ere bai bada zerbait esan bezala oroimena egiteko, eskerrak emateko, eta esan bezala nolabait ere bai belaunaldi aldaketa hori ere bai bistako egiteko. Zer nolako ekitaldiak prestatu dituzue? Helburu horiekin pixka bat datozenak, alde batetik lehenengo puntuan dakagu ibilbide historiko bat, Hondarribiko batez ere Alde Zaharrean prestatua, hori jakitearren plazak bukatuak daude, baina bai dauka intentzio hori ez, oroimen hori berreskuratzea eta bistako egitea, zen ikustu dut oraindik pedagogia asko daukagula egiteko, inkluso herritar hondarribitarrok ez, dakigula oraindik ezin den gure historia benetan. Gero bigarren puntu bat, egongo dalako elkartze bat, ospaketa hasiko da, herri bazkari bat daukagu, eta arratsaldean alde batetik ekitaldi bat izango dugu, hau da bentan, dela itsaso aldean, eta ondoren eta bukatzeko kontzertuak. Eta nor dago gonbidatuta bertara? Daukagu oso kartel benetan ederra, badaukagu alde batetik The Ingles, dela Hondarribiko emakume musikari batzuen taldea, erabat divertigarriak, eta bestalde daukagu ere bai Anariren kontzertua izango dela bikaina, baita ere Pinpilipusiz, eta amaitzeko Merina Gris. Emakumeek hartuko dute holtza orduan. Bai, hori ere oso garrantzitsua, ez? Oraindik badakigu ere musika estenan badagoela asko egiteko, eta honek ere ematen digu animoak. Eta herritarrak bertaratzeko zein mezu zabalduko zenuke? Herria ere bai gurea dela, eta guztiona dela, ez? Jaizkibel irekia dagoela bertan parte hartzen nahi duen guztientzat. Eta beraz, beldurrik gabe benetan espazio hartzeko momentua dela. Datorren urtera